Gugenden irakasle talde bat eta ikasleak Zebera Altube ikastolan. Ikastolak egoera berezi bat zeukan, ze justu Elizak utzitako lokal batzutan zen. Lokala txikia ziren, baina moldatzen ginen, oso ondo moldatzen ginen, eta talde oso interesgarria zen, ez da ikasle irakaslena. Eta justu Franco hil zen urtean, Franco azaroan hil zen, ikasturtea hasita zegoen da aurreratua, eta gertatu zen, ikusten zen Franco hiltzeko zela, eta giro oso bizia zegoen Gernika. Zentzu guztietan, politikoa, kulturala, Euskal Herri osoan bezala ez da. Bueno, ez dakit, nik igarri, orduan egon zana zutitze bat, zuhartze bat. Hainbesteko represioen egon da gero, egon zan movimentu ikaragarri bat, baina edo zertan. Eta, 1975an sortzen danien, txugora bera, Gernika batzordia, hor, nortzuk dira parte hartzen dutenak, interesa dukienak deretsuak errespetatu daitezan, errelatua biersan modukoa, historia bierda modukoa izan daitzen, egia bierda modukoa, eta guzti horrek. Pentsetak gendun, soseren bidogule, jake jenti, Gerniken inok esan atrebitan zabatzen noke jabene bombaketa. Orduen, egin duen, ikastola ingenuko jenti, zinginen. Pentsa egin duen ekie, horoko asamblea batzar nagozi bet, kulturezien. Kulturezien barik kasa de kulturezien zara bestiko ikoa. Egon ziren tirabirak, talden batek inposatu guri zeban euren kondizioak, gaur PNV inguruko jentia izango za, ordukoa, eta jente, maioriek ezaban, ezala onartzen, kondizioako talde bat zala eta ideologi bakoa, danetariko jentia, eta geuk taldia jarriko bat zela kondizioak, ez? Eta aurrera egin du. Lehenengo helburua zen, bizi ziren lekukoak hitz egitea. Da hitz egitean horren aurrean. Oraindik herriaren aurrean ez zen erreza, egitaldi publiko bat ezin zen egin, hemen zegoen, Guardia Zibila, hemen zegoen Hidalgo kapitaina, oso memoria iluneko personaia bat, ez da? Errepresore zigortzaile naskagarri bat, eta beraz egun Gernikako kuartelean, da ingurua kontrolatzen zuen, oso modu basatian. Berehalako jentiak zurtitu egiten zen, alango errepresioak eta alango, errepresioa baino bengantza edo ez dakiz zer esan, da txikizioa jarraitzearena, Franco egindako bombardaketa alemanekin eta italiarrekin, jarraitzia, azken los principios del movimiento, eta hori zan, eta hemen hau zeu ezaria azken baten Espainiapeko jente bat, eta zuek ezari ezer, gure esklabo, gure hor basati moduko jente bat, baina gure mainpian egon behar zarien. Eraz, hau izan zen, edozein gauza egiteko, eta ez bakarrik, hori hemen Hidalgogaz, baina gero, Ondarrun, Bermion, edozein lekutan Guardia Zibilak eta herriko alguazilak eta danak eta eskolak eta baizuak danak egon ziren hor barruan sartuta. Eta beraz ekitaldi publikorik ezin zen egin, baina pentsatu genuen egitea ekitaldi bat, isilpean deitu lekukoak, prentza hautatua, guk hautatu kasetari batzuk, kasetaria frankismoan, kasetari zintzoak aurkitzea esen erreza beti, baina Euskal Herrian bazeden, eta nazioarten ere bai. Eta hor, lehenengo proiektua hori izan zen da egin genuen, 76an, beraz, kontsidera daiteke eta Gernika batzordea edo garai hartan deitu genuen Gernikaren bombardaketa ikertzeko batzordea edo batzorde ikertzailea, hola deitu genuen, eta lehenengo ekitaldia izan zen hori. Lekukoak elkartu genituen, gogoratzen naiz,
gizarte etxean, Elizaren parean zeuden lokal batzuk zinema bat zegoen, eta alboan gela batzuk, gela horietako batean elkartu genituen, lekuko askotxo, eta kazetari batzuk. A nosotros entran en contacto con nosotros, los miembros de la comisión, los organizadores del acto, nos dicen que se va a celebrar esto y bueno, pues vamos allí e informamos en la medida de nuestras posibilidades. Ya he indicado antes que bueno, habían transcurrido apenas 5 meses desde la muerte de Franco. Entonces, la situación era muy dura. Quiero contextualizarlo en el tiempo y quiero recordar que el mes anterior, en el mes de marzo, había ocurrido la masacre de Vitoria. Una semana después tuvieron lugar los asesinatos de Montejurra. Durante esos meses pues, seguían siendo frecuentes las detenciones, las torturas, en algunos casos enfrentamientos armados entre policía, guardia civil, militantes de ETA o simples militantes antifranquistas que participaban en una manifestación o hacían una pintada o repartían propaganda clandestina. Con esto quiero señalar, por un lado, la importancia que tuvo ese acto, un acto tan multitudinario, aunque solo estuviéramos ahí 350, 400 personas, pero bueno, era un número notable para las condiciones de la época. Y sobre todo, lo que a mí me llamó más la atención fueron las ganas de hablar de la gente que había estado durante tantos años callada. Fue como si de repente se rompiera un dique y afloraran ahí todas las emociones, todas las cosas que igual habían querido decir a sus más allegados, a sus conocidos, a cualquiera que quisiera oírles, que no habían podido porque se lo habían impedido. Y para mí eso fue realmente lo más notable, al margen de, bueno, pues de que luego cada una de las personas que estuvieron allí, que contaron su testimonio, pues contó su pequeña historia, que era siempre distinta, pero dependiendo de quién lo contara, pero siempre importante. La prensa hori jaso iba. Hidalgo kapitana hemen, kuartelia, errekordo honareko zarenak. Eta entera zanien, oso kabre hundiz hartuan, zelan eskape horrelako dei bat, eta prentsan agertu eta bera entere bariketa. Hori izango zan diotan bat zazpian. Eta hor, deitu gendun bebai, zerba. Historia horien mai bat. Hori izango zuen segura olen behar, eta hartu ziren ba historia eroze formatu da, ez? Piñon, Bina, Sogor, Norgeza. Ez da egit, beste bi edo hiru bai, hemen papeletan agertzen dira. Gogoetan nagusia ziren, alde batetik, herriak esaten zuena, herri ondo sartzen zuen zer pasatu zen hemen. Baina horren sakona eta politikan nondik etorri zen hori eta zelan egin zen da, hori dan hori, gu intentaren duen herriak esaten zuena pasaratu, baina baita be historiadoriak eta esaten zutena. Haitik egin du lan bat esatu baterako Sauerten ikuspegitik bombaketia. Hori egin genuen eskoletan maisuak eta hartuta nahi eben esplikatzeko zein zen historiadorien iritzia. Ezen nahikoa lekukoen interbentzio hori, gehiago behar zen. Behar zen historialariek eta lehen mailako historialariek lan egitea. Ordan, 77an gogoratzen ez, hau da, batzordea sortuta urtebetera, hurrengo apirilerako antolatu genuen historialarien mai bat. Saiatu ginen, da nik esango nuke lortu genuela gainera, batzordean, jente gutxi ginen, Gernikan ezagunak, ikastolaren inguruan, da herriko persona konkretuak, Juan Zuiz Agirre, Kike Arana, Jose Angel Iturbe,
Pili Alberdi, ni neu, jende gutxi batzu ginen, baina, ni neuk historia ikasia, besteak ere Gernika oso ondo ezagutzen zuten, lekuk ezagutzen zituzten, izan genuen laguntza eta berehala kontaktatu genuen gogoratzen naiz, nik Deustuko Unibertsitatean irakasle izan nuen Fernando García Cortázar historialariarekin, esan genuen, egingo dugu historialari mahai bat, behar dugu zure laguntza, eta zeintzu dira zure ustez, orain punta-puntan dauden historialariak gai honetan, Gernikako bonbardaketa. Da bera gomendatu zigun, dudari gabe Herbert Sauer zen personalitate oso garrantzitsua, oso persona berezia, biografia berezia zeukana, bera Bigarren Mundu Gerran izan zen Estatu Batuetako agente sekretu bat Europan, nazien kontra, ibili zen Europan da Afrikan lanean, baina ez zitzaion bat ere gustatu Estatu Batuen politika Bigarren Mundu Gerra amaitu zenean, eta egin zen ikerlari independente bat. Bere kontura zen batez ere nazismoa, fasismoa eta frankismoa ikertzen. Beraz, hau izan zen gure lehenengo fitxaje esango genuke. Berak onartu zuen da oso pozik gainera, berarentzat pentsasazu ikerketa hori urteetan bere bizitzako lana ez da, egin ondoren Gernikara etorri eta lekuan bertan asaltzea, zer izan zen, berarentzat izan zen, lagun egin ginen, ni bere lagun egin nintzen eta kontatzen zidan, egun asko eman genituen hemen elkarrekin, eta gero urteetan etorri zen, kontatzen zidan, berarentzat zela historia ikerketa eta gero tokia, ez da, Gernika bera lotzea, berarentzat oso unkigarri izan zela eta posik etorri zen. Tuñón de Lara, Manuel Tuñón de Lara, zen beste puntako historialari bat, komunista Bigarren Errepublikan, atzerriratua, bera Paubeko Unibertsitatean batez ere landu zuen historia katedra eta asko landu zuen Espainiar Estatuko historia. 19 eta 20. mendea batez ere. Goi mailako espezialista bat zen, historialarien maizu esango nuke, eta hori ere berehala apuntatu zen. Beste bat Angel Viñas espezialista, segitzen du gainera, lan egiten horretan, nazismoa aztertzen. Hitlerren sistema eta Frankorekin zeukan harremana, Frankoren sistemarekin zeukan harremana, izan zen beste bat. Euskaldun artean Luis Ruiz de Agirre apuntatu zen lehenengo urtean, Sancho Beruko bezala ezaguna. Ni zelan handi zen, ni akordatenaz, ez dakit, ontsa, telebizio sueka, zer da hori eta niri zera da ikustien, ia prez banengoen, da nun da santima minen, baso baten, bestela igual Hidalgo eta kompainia enterako ziela, eta han eskutuen baso baten, grabetan, eta han agertuko da, telebizion zuekan egunko naznibe, ez? Orduan nahiko gogorra izan zen asuntua bai. Kastia gordon daba. Kastia ginen daba, eurrera. Da ikusik gainera beha emaitzak emote bat zela, ez da. Eta hortegia hasi ginen, 18an definitzen helburu zehatzagoak. Historialariek ere esan ziguten begira, hemen daukagun arazoa da, seguruen egongo dira dokumento militarrak, artxiboetan hortik, bereziki Frankoren etxearen artxiboan egongo dira, eta egongo dira beste artxibo, gerra artxiboan, eta egongo dira, baina artxibo horiek itxita daude. Da ez dituzte zabaldu nahi, ez dute horren berri jakitea nahi. Eta beraz, ezingo dugu seguruen hori aurkitu, baina bai egingo dugu alden neurrian ikertu eta ahalik eta zehatzen finkatu behar dugu nolako bombardaketa izan zen, nortzuk agindu edo nortzuk egin zuten bombardaketa ze ondorio izan zuen da bat. Da hori egin zen urteetan, da nik uste emaitzak espektakularrak izan zela. Da gero hasi ginen, Madrilera, ara joan ginen, el Cabanillas famoso, are pensate ben, bale. Komisio bat egingo dugu. Zegu gure rebindikazioa garbizia ziren. Gernikara, artxiboa zabaltzia, zehozelako, zelan, aparte kultur hiria geratzia Gernikan, eta, zehoz ere monbier, bela, alemanak eta gobernu espainola, Gernikara, kultur mailan, edo dalakoa, edo bazan.
Eta, bai, gainera akordatzen az, kainadaz bat, pine ben gobernue, eta guk uste dut zala binaz. Total, sekule zimotu. Da, haren ministroak esan, batuko die, eta ez dakiz eringo dabe, eta sekule zimotu. Total, izan, pega, iruz borrek. Eta gainera, saben, hombre, que un bombardeo Guernica, es que oficialmente el gobierno no puede decir, pero eso, pues ya se sabe. Eta igual zuri historiarik moduen, eta bebai Gernika batzordeko kide moduen, ez tozu noniz sentsazio honek, bai guztina begual historia gile izeti hemen beste leku batzutan izeti baino gatza hau edala, edo ez duzu sentidu. Zeka, usteko artxibategi nazionali. Usteko gure erakundek eta gure elkartek indabe, nolabait, lanketa hori ari izan da den moduen, modu zientifikoan, ez dakit, eusko ikaskuntza batzen diat, bat arlotan, esan. Baina ikuspegi hori lantzeko azkenean, historia gintza bai botere kontua da. Bai. Botere kontua da. Eta horrelako historiatzaile baiko guz, bino lan itzela dago, zuri oso moduen, arlo horretan, esan horregi, errelato historiko baten logika bat Euskal Herriko perspektibatik lantzeko. Eta ez beste perspektiba batzuen menpe, edo beste perspektiba batzuen azpizati matan. Zein izan dan edo zelakoa izan dan emakumeen presentzize Gernika batzordien ibilbideen zier? Begira, nik esango nuke azken urte hauetan bereziki nabarmendu dela gorantza eta oso modu interesgarrian. Nik ikusi ditut historialari eta kasetaria bereziki lan bikaina egiten eremu horretan azken urteetan. Lehenago urria zen, hori gertatzen zen, gure gizartean, ari gara hitz egiten, 76, 77 urte horietan, oso emakume gutxi zebilen. Eta, gizonezkoa begitxi, esan talde txikitxo egin. Baina gerora, azken urteetan nabarmendu da hor aldaketa bat. Nik uste hor dudarik gabe feminismoak izan duen bilakaera eraginkor izan dela batzordean ere, eta lan honetan bai. Hor daukazu gero, ez Gernika batzordean propioki, baina inguruko lobak eta mugimendu horietan nabarmendu izan da hori ez da. Urte asko pase dire Gernika batzordie sortu zanetik egize da, baina, gauza batzuk aldatu dire, baina beste batzuk ez. Ni jaio izen naz Gernikako kuadroa adibidez baitzute dauela, eta hori nio, baitzute jarraitzen dugu, baina egoera horretan jaio nintzen. Baina aldi berien besta gauza batzuk jarraitzen da bizirik, eta adibidez, Gernika batzordi hori nio, martxan da, bez? Martxan da barrizten, eta... Eta barrizten, eta gainera eraldatute beste forma batzuk hartzen, eta zuzartu zinen ilusioagaz, Bai, jente barria eta ilusioa eta idea barriakin kobratuta mundura eta hori da martxa. Eta urte guzti honek izango zienpe bai esan zuen moben ilusioa, baina momentu gogorrak bai eukiko bazen, ez da? Ibilbide honek. Bai, oso gogorrak, bai, oso gogorrak. Adibidez, zozer markeko zeduna gatza izen zana aurre itzi eta... Bat markako nekena da Lizarra Garazi. Gernika batzordea. Lizarra Garazi alegin itzela egin zen, ona bakia ekarteko, presoak ataratzeko, hori konpontzeko, eta horrek utze egitea hori izan zen, momentu oso horrak. Gernika batzordea izen zen, esango dugu, izen tekniko bat lehengo batzorde bateri muntzakona, eta zen Gernikako bombardaketaren talde ikertzaile edo... Eta horren helburu bat zen betidanik, baina karo, Franco hilda gerotik, Gernika bat zen hori. Picasso egin zuen kuadro hori
Eta, bueno, gero, ipini zuen baldintza bat kuadro hori ekartzeko, ezta? Espainaratzeko. Eta, bueno, baldintza artean ziren hori que hubiera una democracia, una república democrática en España eta ekartzeko ona. Orduan, gu hasieratik pentsatu gendun zein da lekurik onena hori eukitzeko, ez da? Gernika. Eta hasi ginen harremanak egiten. Egon ginen Golandima izan zen Frantziako ministro de Justizia edo alakoa. Baina Golandima zen albacea de Picasso. Eta beraren gana joan ginen hau dana azaltzeko. Ailegatu ginen Picassoren obraren nolabait esan indarra eta dana eskuartean zeukan jentearekin eta gobernuekin, hitzein genuen guztiekin. Eta inok ezigun, inor esen ausartu ukatzera Picassoren Gernikaren leku naturala Gernika zela. Baina, claro, demokrazia espainola zegoen oso ahul, eta eurentzat kuadroa ekartzeko zan hori como una reafirmación de la democracia española. Picasso izan zan, bueno, bere testamentuan hori, que este cuadro regrese a España, tal, cuando haya una república democrática, edo antzeko parecido. Claro, eurentzat, garai hartan zegoen hori UCD-ko Suare eta horiek, eta, claro, eurentzat hori ekartzea, hori kuadro ekartzea, bueno, zen, como una etiqueta democrática, edo ez dakiz, el sello de democracia. Zuek ja demokratikoak zarie. Kuadroa Espainian dau, orduan zuek eta, claro, eurek hasi ziren diruakaz, eta, bueno. Zergatik bihurtzen da Picassoren Gernika hiru estaturen gai garrantzitsua, eta hiruren artean erabiltzen dute Madrilera eramateko. Bueno, estatu espainiarra demokraziatzat aurkeztua zen mundu aurrean, estatu batuei asko interesatzen zitzaion hori. De hecho, estatu batuak izan ziren, Franco oraindik agintean zegoela, Espainiari bidea ireki ziotenak nazio batuen erakundean egoteko, eta bar, ezta? Eta gerora, Europar batasunean sartzea zen Espainiar estatuaren helburu importante bat. Horretarako demokrazia bezala finkatua egon behar zen, onartua demokrazia formal bezala. Egin zuen pausua, baina noski oraindik ez zegoen argi transizioa ditutako horretan, Franco hilarren oraindik erregimenak nolabait esan legitimazio demokratikoa onartuko zuen nazioartean. Zer egin zezaken horretarako? Oso maniobra logikoa berein ikuspuntutik. Zen, Picassok esan bazuen bere kuadroa ezin zela Espainiar estatura etorri harik eta demokrazia egon arte, edo republika egon arte, bi kontzeptuak erabili zituen, horrek esan nahi zuen ekartzen bazuten kuadroa, horre frogatzen zuen ja bazegoela demokrazia. Gernika batzordeak beren eskubide baino errebindikazio moduan memoria moduan, eta azken baten ikono moduan Gernikarena. Orduan, eta bombardaketaren kontra, azken baten, genozidio baten kontra. Eta orduan, bi parlamentuetan aukerak edo onartuak izan ziren. Bata, Gernikako juntetan, eta bestia, eratu zanien gero Gasteizko parlamentua, han ere, beste akordu bat hartu zen. Baina bigarren honetan hartu zen akordua Bilbora ekartzeko, danadaleko, Euskal Herrira ekartzeko. Bestela,
eta gen udaletxean argi eta garbi Gernikako udaletxea, zelan, historia litzakere interesantia ikustia, Dionisia baitatik eta ona, ze reakzio egon diren hemen Gerniken udaletxeen aldetik. Gernika batzordeari begira. Eta nire erantzuna bintzat ezagutzen da, 0 bat atero. Eta zerbait esango dut. Ahal izendaren guztia, ipini dabe, ezer ez jakiteko, edo ezer ez entzuteko, edo ezer ez laguntzeko. Erreibindikazio hori ez pentsa oso zabalduta zegoela, ez pentsa hori, guki horren kasuan aurrelariak izan ginen, gu hasi ginen hori gauza horiek mugitzen, igual, hombre, igual individualki egon ziren hemen margolariak edo kultura munduan, baina politikoak eta partiduak eta, gu hasi ginen hori gauza hori mugitzen. Ez pentsa garai hartan da. Orain, bueno, gero eukideuka gorakada bat, ez da? Ekarri zuten espainola, eroan zuten al museo al Casón del Buen Retiro, eta hasi zan jentia, bueno, zeo zer egin behar du, hori ez da lekua proposena, kuadro hori Gernikan egon behar da, eta hori dana. Eta eukideu goraka daude bat erreibindikazioa. Berroeta margarren uste nian, ara joan ginen, del Buen Retiro, Madrilen, han egoan da, lan aurrian, parote ginen egun oso bat, da gaztienak, joan ginen gaztienak egon zituen polizia. Euren artian zarazua Gernika han zegoen, Casón del Buen Retiron, eta kateatu ginen, atean, itxi genuen edifizioa, barrura sartu ginen, banatu genituen oktabilak, Madrileko herritarren artean, prentza deitu genuen, eta egun oso batez egin genuen atxilotu gintuzten 8, baina bueno, gero libre utzi, bereintzat oso gai konprometitua zen, ez egiten nola erantzun, ez egiten nola esan ezetz. Pablo Picasso republikano izan zen, komunista izan zen garai hartan, kuadro hori izan zen enkargu bat del gobierno de la República, eta orain dago Reina Sofía museoan. El más monárquico de los museos españoles. Hori da, bueno, insulto bat, hori da burla bat, ez da? Gernikara etorteko ez hemen Kriston museo bat montatzeko eta gero ja izan daiela beste artelan bat museo baten, baina Gernikan edo Bilbora batzuk eskatzen dena duen. Ez. Azkenean, Gernikara etortea, ze Gernika kuadroatan, gure perspektibatik kuadroa, margoa zentzurik badeko, esteko zentzua gertakizunetik kanpo. Bere zentzu osoa deko gertakizunaren tragediarekin. Ze Gernikako tragedia ez da bakarrik bonbardaketa bada, Gernikako bonbardaketa eta gero gezurraren inposizioa, eta memoriaren borroka. Eta inposizio hori, ez dakit, inposizio militarrak, violentzia, ez dakit, diktatoriala, totalitarismoa dagoen leku guztietan egon da eta dago gaur egun. Horren guztia, lotutako irudia da, dira, osatuko leokie lekua eta margoa eta artelana. Bizitasun berri bat emongo leokio margoari eta lekuarekin lotutako aldarrikapenei kriston indarra. Bakea, kultura, askatasuna, egia, aitorpena.
Gernika batzordean beste lorpen bat hori da, ez da? Bat koloretako txoriana, aipatu duzue. Sirenana bebai eta kandelana, ez? Ganera, azkenengo urtietan, ematen dugu indarra hartzen dauen ekintza direla. Eta ganean ibaki zuretzako momentu berezi zedala, ez da? Sirenana. Konteu halko bat zen duen, zein dan liturgia hori, ez da? Sirena nola montetan duzuen, ez? Bakit urtero ebitzen zaria zuen gora berakaz eta apurretu halko duzuen. Urtero da, nik beti nau urduri. Ez que beti gertatzen da zeo zer. Da, imposible. Dara mago ez dakiz zenbat urte, horregaz, eta gure teknikoa beti izan da Fidel, adibidez. Fidel bitetortzen da azken momentuan, ez da, tonteria bat da, kable hartu, lotu, eta venga, hasi. Claro, beti gertatzen da zeo zer, edo faltatzen da ez dakiz zer, edo da. Aurton izan da, bueno, geratu ziren hori egiteko udaletxetik edo teknikoak. Eta egon ginen, eta nik esan nion Fideli, ez etorri, egongo gara gainera pandemia eta 26an, geunden sartut, ez da? Ez etorri, egongo gara 3 lagun eta egingo dugu. Sirena ekarri, sirena hankak ipini, lotu ondo, sirena hasten danean, deko kriston indarra, eta mugitzen da, joaten da, que se va. Eta hori dana lotu, kablea bota, eta, teknikoak, ez da, teknikoak, ostra! Eta hori dana lotu behar duzu, kaja, jakingo duzu, ez da, pasilekuan, bota behar duzu kable bat, 40 metro kable bat, 40 metroko kable bat, eta baina horretarako jakin behar duzu. Bueno, ez egoen. Azken momentuan, 10 minutu faltatzen, ezagutzen duzuen elektrizistaren bat edo, etorri zuen tipo destornillador barik. Oiba, la hostia, 5 minutu eta agertu ziren municipala. Eta, bueno, kaja zabaldu eta justu, laurden gutxitan hasi ginen salata horregaz. Bueno, eta urtero dekogu arazoren bat. Hasi behar dugu otxaian edo montetan edo ez dakiz zer. Ez da? Bakizu azkenengo 13-14 urtietan gupe jarri izen dugu, beti eitzaroten dugu zuen Sirena jo arte, gurie martxan ipintzeko. Hasi da bera. Baina zu esari urte gehiago zenak, orduan guk zuena entzuten dugu nien. Zuena entzuten, oso ondo entzuten da, jangi zen, eta hortik oso zabala da. Eta, guk Astrako Sirena dekogu. Zue pentseo zuen Sirenan lekukoa nori pase bidor dutza zuen, edo... Ez, hasi biderko zari da, ez da, igual, Bueno, espero dugu, Gernika batzordekia barriak sartuko dira, eta eurek jarraituko, Juantxu eta, gauze, Zuz hauzi entzuten joateko, tranquil, entzuten eta tranquil, hori da. Da hori nire lehenengo galderi izango zen, behin jakin dezu Gernika batzordeko kide esatela, 50. urte hurrenien batu zinela taldera, 1987 urtien. Zerk anima zintzun pauso hori motera, histori zuen bombardaketien entzule izetetik, aldarrikatzaile, antolatzaile izetera? Bueno, egiz esan biharko da, ni joan entzen apur bat esan daigun derrigortute edo orduen Gernikako bombardaketoko talde ikertzaile ibilizan haudan hau antolatzen eta ze ordura arte Gernikako bombardaketoko talde ikertzaile ibiltzen. Eta gero, gero hartu zen izen teknikue Gernika batzordi. Gero, gure baduzu esan gutzu zei.
Baina, eta orduen, herriko talde ezberdinekin, bai, giza talde, danakin, talde politiko, kontaktuak eta inzitu ezan, eta orduen, talde politiko bakoitzak bialdu ban, gure banak, ordezkari bat, horra. Eta nire izazten herri bat asunatik zu, horra, eta hon zartu ez. Bale. Espentzanan igual, berezko gaztie, zarenien datortzun hori bai berez datorna. Baina, nire banak izan, frente hori oso ondo zegoela, ezagutzen dituen barruen egu izan handanak, eta zer egiten, no? Ze honekin... Bai. Eta beste kontu bat, Sirenien arireia. Sirenie urtero gaur egun bai, lau minutuz biztuten da apiriako 26-en. Uste duzu gaur egun mantentzen dela sentsibilizazio puntu hori, hausnarketa politiko egiten da bela gaur egungo gazte batek, ala zeuzer simboliko modu baino ez dela ikusten. Urtero egiten dara eta onartute dagoena. Eske gaztiek edanak eban pakete baten atzie. Askok, bai, esango da, simbolikoa izango da, edo, urteroko kontu bat izango da. Baina beste askok, seguru, hasiko direla petxetin honek, aprobat sensibilizeta dozenak, hasiko dira, ez dakit, hori horren zer gaitziz analizetan, petxetin hori ez. Danterko dago, askok ez da bengo beste batzuk, bai. Eta 1907 izan zen esango nuke kulmena, ez da? Institutoko historialaren mailarekin, baina lehenago beste 10 urte eman zuten lanean, pentsasazu, ez da? Horren inguruan. Da beste historialari batzuk ere parte hartu zuten, nik esango nuke bola gero eta handiagoa egiten hasi zela, eta hor adibidez Pierre Vilar. Ez da Pierre Vilar etorri zen 1907an. Pierre Vilar kontsidera daiteke seguruen anal eskolaren sortzaileetariko bada, eta gaur egun egiten den historiaren aita kontsidera daiteke, maisu nagusi, ez da? Bera hasi zen historiaren kontzeptu, oinarrizko kontzeptu aldatzen. Historia lehenago ziren erregen, jauntxoen eta familien arteko eskontzak, eta ez dakiz zer da historia politikoa, baina gainera goiko klase dominatzailearen ikuspuntutik, da hauek hasi ziren anal eskola eta hauek hasi ziren Frantzian da oro harri Europan aztertzen historia ekonomikoa, soziala, Katalunian Vicens Vives, ez da? Ekonomika, soziala eta batez ere langileriaren eta herritarren historia konsideratzen munduaren aldaketaren oinarri, ez da? Zegoen, nik uste bizitasun itzela, Euskal Herrian eta jendea tope, eta zegoen urte batzuk lehenago egon ziren inguruan, egon zen ekitaldi pilo bat martxa eta borroka ditzen zana, ez? Eta egia urte apasionantea zirela, ez? Konbokatu ziren Gernika batzordea, etorri zen gurera, etorri ziren eskatzen laguntza arlo honetan, ez? Gu diseinu arloan edo emoteko ideiaren bat, edo... Plantatu zen leheno moduan askatasuna eta bakea, ez da? Eskatzen duena herri honek, ez? Lehen eta gaur egun be. Osea, ikusten dugu, pasatu dira urte pilo bat eta gauz erronka horretan, ez da? Eta hartu genuen, pentsatzen genuelako internazional proiezio internazional bateko ekitaldi hauei eta internazionala zalako oso ezaguna Picassoren kuadroa, pentsatu genuen derrigorrez hartu behar dugu oinarri moduan kuadroa, ez? Honen Picassorena. Eta zer aukeratu? Pentsatzen genuen bueltak ematen diozu, ez? Hainbeste elementu, hainbeste figura duen kuadro batek, ez? Eta ez dut ekarri jatorrizko reproduzioa, eta pena da, baina hemen liburu honetan askatasunak argitaratu zana, hemen zerbait ikusten da, ez? Baina, ez da nire proposizioa zen ikustea kuadro horretan gutxien ikusten dana, apenas ikusten da, iaia imperceptiblea da
hori txori hori, ez? Hemen ja, remarkatuta dago, hau desenfokatu genuen, argitaratu genuen liburu hau, eta aukeratu genuen hori izan beharko zala, metafora moduan, gure herria bizirik dagoela, iraun duela, nahiz eta bombardaketa ostean, eta gero gertatu zan guztiarekin, txori honegaz bizirik dagoen txoritsua, ez? Eta zer aukeratu genuen, kolore emon, zen jatorrizko kuadroan ere, zuri beltzen dago dana da grisaz oso ondo aukeratua, por supuesto, adierazteko bombardaketa hori eta ez. Baina, guk adierazi nahi genuen, herri hau biziri dagoela, eta prest dago aurrera jarraitzeko eta lortzeko bere helburuak, ez? Bere askatasuna eta bakean bizitzeko, ez? Eta horregatik aukeratu zen txoritsua, ez dauka misterio handirik, oso arrasa zen ariketa hau, ez? Guretzako. Orduan, bueno, aukeratu genuen kolore guztiak adierazten zuelako, bai bizitzaren koloreak, hortzadarra, eta bebai, zera, igual, sensibilidade desberdinak, ez? Berrizen, izan zen bombazo bat itzela. Hori esaten dut, guk antolatu genuen herri taldiek edo herriko taldiek ez ofizialak esango dugu. Antolatu genduzen ekintza guztiek izan ziren itzela. Beste alde batetik, alde ofizialak udaletxe eta barrek antolatu zituzen euren zerak, ospakizunek, baina, nahiko piadosoak, por cierto. Mesak, erramuek, kanpo zahantu eta horregoz. Hori izan zen, guretzat izan zen, ez uste bat, niretzat behintzat izan zen, ebili ginen hilabete batzuk hori prestatzen. Zen zifra borobil bat, 50 urte hurrena, eta hau zeo zer potente egin behar du. Eta, egon ginen berbetan, hori antxerki gileakaz, gazte taldekaz, gauzak mugitzen, ez da? Kulturalki, politikoki, sozialki mugitzen. Ez da, gezo kultural gehiago batera sekule, eta baina hor behen, etorzielez jente motaz jogetako jenti eta jenti ezan ados egon, beti gurentzat kritik egotezi. Egon zian, akordatenaz, uste dozala, ez dakit, astebeteko ekintzak, bai kultura, hitzaldiak, musikataldiak, oskorri, kortatu, ertzainak, poptato, nik ez dakit zeintzut talde, eta gehi, frontoietan kanpineko tokia, eta uste dozala gana, uste dute memoria falleten espazte, 1000 peseta, tal zer guztiak, orduko 1000 peseta, eta horretiz euskero 750. Horretzapen batzu ez ezik, bestope bat, ez besterik, nire zinean dira izan arren, zaurituak, bere jaioterik ikurrun, gogora izan, alberte moskun, gernikarrea, bombaketatua, aritzarrak, sotek dirau, naizela, usteltzen egon, gaur bakor batzuen ikusik, gernika, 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 Eta ez dakigu, una conjunción de planetas, ez dakizu ze pasazan, euki gendun nahiko apoio politiko, eta gazteak bebai, egin zuten kriston lana, eta batean, lehenengo egunean izan zen, ez dakit, igual apirilaren 23an, ez dakit, 24an edo, hasi zen jentea etortzen, gazteak etortzen, motxilakaz, dendakaz,
bueno, gente pila bat, eta, bueno, hau dana zer da. Eta, claro, izan zen tsunami bat. Eta onzan, la de Dios. Claro, suerte txarra beukien duen, torzi. A ber, suerte txarra. Garbitzaile epe greban zeuden. Claro, 1.000 personak egin zen destrorzuek, a nivel zikintasune, eta non ipini behar ziren boltzak, eta basurak, eta honek, eta bestiek, eta claro. Eta, eskumako gentietak jau etxezan, un desastre, eta encima vienen esos de las crestas, eta torzien, bai, are pepillo bat. Baina, bueno, oin, guk esaten gendu. Garbitzeko eta geu alegin duinen, kamioik epini, voluntarizioa, lagunenak, eta bar. Esaten gendu, galdetu ia tabernalizei, kejaz bada hauz. Galdetu, restaurantietai galdetu ia, betekadak tremendoa. Reperkusio itzelak. Geneukan lanak banatuta, ez da? Eta Jesus Montero eta biok geratu ginen, egingo dugu kanpin bat hor futbol zelaian. Bueno, esan behar dugu lehenengo, ez gendu neuki laguntza bat bez udaletxetik. Aldrebez, oztopo guztiak. Karo, azkenean, arrapa gendun hori Zubieta futbol zelaia eta hori ala brava. Ezin, gu pentsatu gendun, hor erreka ondoan, igual 500 lagun inguru edo, ez dakigu, hori, 100 denda edo, kanpin denda edo, baina, hasi ziren etortzen, trenez bete eta autobusez bete eta, hau dena zelan egingo dugu. Eta, bueno, hori, futbol zelaian, rugby zelaian, infrastruktura barik, klaro, horre zeuden dutxak eta komunak eta baina dana itxita, eta, klaro, mangera batzukaz, jentea garbitzeko, gero, akizu, komunak eta horiek beharrezkoak dira, hainbeste jende, joan da etorri, karo, goizez da gabaz, egunez da gabaz, hori izan zen, eta, bueno, hangi bilik ginen, egia esateko, Montero eta biok egun ginen, 24 ordutan, sartuta, 7 egunetan hor, eta gero beste guztiak, manifak eta antxerkiak eta hori dena guretzat izan zen, bueno, ikusi bez, ez da ikusi bez. Nik uste dut hori eta gero gauzak diferentik izan zirela Gerniken. Gernikako, esango dut, bombardaketaren inguruko ospakizunetan. Bai alde ofizialape, beste modu batera ikusten gintuen edo begiratzen gintuen, ez eben bentsetan horrek urtengo banik, ez eben kolaboregu ezertarako, eta gero hortik aparte, erreziek orokorrien, azizan ikusten, badauzela hor gai batzuk, merezi da benak gogoratzi eta borrokatzi egin alde, baina urtero. Eta bide hori jarraitu dugu, eta nik uste dut izan zela aldabanazo gorra. Eta zer desberdintasun topetan duzu zure garaiko gazte eta hasi zinenien batzordien, eta gure garaiko gaztiekin. Eta esan, mobitzerak orduen edo zeusor antolatzerak orduen kulturalki da Gernikeko memoria historikoan inguruen. Hombre, gure kondizioak nahiz da gatzak izen, baina dozelan be gauz asko zegoen egiteko, asko. Reivindikazio guztiak, zeroan zegoen herria, eta orduen guretzako alde batetik gatzabai, baina errezale bazan kanpoa zegoelako, terrenu zegoen hori egiteko. Gaur zuen, mila gauzareko zuez, 1000 salida, eta igual gatzer da zuentzat ez dakit. Neukentza, hombre, gaur implikazioa dekienak edo deko zuenak fenomeno eta gainera bere,
kapazitate gehiago seguru guk eukien duna baina. Ia eurrera behire, ez edrako Gernikara aldarrikapena igual nagusia dan edo lortuko dan edo pentsetan duzu nian lortuko dan. Nik uste dut, segun hori kaleratu bidazo. Kaleratu dendarien pausu emokeran, esan bide, ze garrantzi, ze hori dekon, herri mailen hori. Reala, ez dut ikusten, ze jenti ez da horretarako nio. Jenti ez da horretarako. Gure lana, orduan izan zen, ikustia ze ondorio dakarren olako triskantza bat sufridu daben herriarentzat horrek, ez da. Da, bueno, lehenengo ondorioa horretan ikusten genduna zen, bueno, herri hau solidario izan behar da, orain gerran dagozen guztiekin. Gu pasau dugu, baina gu aparteko sentiberatasun bat behar dugu oin gertatzen ari den gerrekin. Esate baterako urte batzuetan dedikatu genuen palestinuen problemia azaltzera, horrekin bat egitera, beti guretik urten da. Sentiberatasuna handizagaz, errespetu handizagaz hemen hildako guztizeri, baina horrek ze ondorio dakar guretzat, hori sufritu dugunentzat. Bateitia horrekin, gaur dago zen gerra guztizeri. Ez daki zergaitik, baina mundu mailan, nik ibilitan hau hortik, leku batzutatik, Saharan, Venezuelan edo, Gernika beti eukideu ez dakit zer. Zeo zer eukideu, ez da. Jentea Saharan jenteak ezagutzen du zer zen Gernikan. Eta Venezuelan bebai, hombre, detaileak eta hori dana ez, baina eurek badakite, guk denok dakigu zer pasazan Hiroshiman. Hori denok dakigu. Ez da, maia ez da, berdina ez da, baina bai Gernikadeko importantzia handia kanpoan, ez hemen bakarrik. Igual, kanpoan gehiago, ikusten da beste modu batetik ikusten da. La carga política del cuadro se mantiene presente. En Nueva York, en el interior del edificio de las Naciones Unidas, hay un tapiz del Guernica ante el que suelen celebrarse las ruedas de prensa. Pero en febrero de 2003, el tapiz fue cubierto con una tela azul y unas banderas. El Guernica se cubrió los días en que el secretario de Estado norteamericano, Colin Powell, anunciaba la intención de bombardear Irak. Desde la ONU alegaron en todo momento razones técnicas para ocultar el tapiz. Bombardeo egunean bertan, etxen dugunen kandelen manifestazio eta horren bukaeran egiten dugunen gure manifestuaren irakurketa, gu saiatu gara beti oso laburrak izaten, manifestua irakurtzerakoan eta baina beti konstitu izan gara, momentuan garaiko edo momentuko kontestua irakurtzeko, ez? Eta beti referentzia hori, aipamen hori egiteko, ez? Eta nik uste dut violentzia guztiak direla guk entzat hartzeko modukoak eta guk gaitxesteko modukoak eta guk kontuan hartzeko modukoak eta horregatik adibidez genero edo feminismoaren ikuspegitik, emakumearen aurkako violentzia dela eta ere hor referentziak egin izan ditu gure manifestoetan, baina kapitalismoa bera, estruktura violento eta depredadore moduan horrela delako, hori ere kontuan hartu dugu eta hori ere gaitzetsi izan dugu eta eskatuzko nien parte hartzea olako mogimentuetan parte hartu dugu
da, eta gustora gainera, Eta, karo, lehenengo momentuen emotentzu kontrajarriz edaz. Zelan Gernika batzordea, zan bombaketaren komisio, investiga, ez dakit, kristone izena aukineta, baina, karo, ia ordurako hortik aparte, memorian asuntoa eta kendute, taldi gure izeban, gauza bat zan iraganeko gauzak, baina gero, momentu horretan egoten ziren gatazkatan eta rollotan parte hartun eta lagundu konpontzen. Apurbet zan helburu. Orduen, Maroñoko rolloa zan oso interesante, ze momentu horretan suposatu zan alde bizetako taldiek parte hartzie prozeso baten, ez? Egon zan personaldegoan gestoraz, alde batetik, gero bestaldetik egoan Gesto por la Paz, Bakea Orain, eta hori. Eta gero ordurako iagoan Gernikan sortutako talde bat, instituzioetatik eta talde kurioso bat, niretzat, Gernika goratuz, eukibana, beste taldegaz, maila baten egon bierrien, egon zala, beste pelaino batetik ikusitxe, eta euren aportazioa izango zen kasi, goitxik zuzentzeko gauza bat edo, edo zu txartosagiz, esan lekure bueltatzeko eta, ez. Eta, nahiko kurioso, eta igual gehien bat esan, gero, bizible itzen ban, alde bizetako ikuspuntuek, egunkarizetan eta medizotan agertzen zen, eta momentu horretan nahiko zaila zen gauze bat. Bakarrik, mai baten norberan ikuspuntuek eta jartzie, zanen nahiko kurioso, ez? Nintzat oso nahi eta gero igual emaizak eta ezien ikusi segidan edo, igual urtie paseta, edo por lo menos, bizible itxeban, aukera bat egoala, danon artien, egoan gatazkari erantzun amankomun bat emoteko, ez? Gernika batzordeak egin badago ekarpen memoria historikoari, eta bombaketarekin lotute. Ekarpen bat aberatza, modun ulertu leikena izan dela, ez goti begire norberaren zilborrera. Ulertzi beste Gernika batzuk eman direla eta ematen ari direla mundun. Eta horren zozera emiko gendukela. Zegoale, beste belaunaldi batzuk gure taldera edo gure egiteko horretara erakartzi, izalek apur bat esate, honek betikoaz dabiz, ez? Eta baina apurtzen duzuen horreaz, betikotasun horreaz apurtzen zuen, edo esate zuen, ez, Gernikak oso modernoak, zoritxarrez, ezta? Eta gertatzen diz. Eta gertatzen diz, hemendik hurbil eta hemendik oso urrun, ez? Eta horren jakitun bihurtzi jente gaztibe bai, ez da? Eta, lokoaren gizarte oso, horren batutzu beste perspektiba bat, gure eginkizunarena, ez? Azken baten arazoak danak iguala dire, edo antzerakoa dire leku guztietan. Esate bateko hemen ukiduguz, kurdoekin zerak, kurduen reivindikazioen erreivindikapena hemen berton, Ego Afrikako apartheid onino, zegoenien, hemen egon ziren hango borrokalarezek, eta dano gara anaizek alde horretatik, ez da, zapalduok, dano gara anaizek orduen, internazionalismoak jarraitu, ez da guzti bide. Guk egiten dugu esfortzu bat, zabaltzeko eta ataratzeko, hemendik ataratzeko, baina dekogu abantaila handi bat. Eurek etortzen dira, Alemaniatik etortzen dira lagunak, sindikatutik, partidutik, eta etortzen dira ona, ze hosti zan hori Gernikako bombardak eta zer zan. Eta etortzen dira Irlandatik, adibidez,
edo etortzen dira beste leku estatutik bebai, Andaluziatik eta hortik, hemendik ibili izan Sánchez Gordillo eta horiek eta eurek be jakitzeko zer izan zen hori, ezta. Eta hori guretzat oso abantaila handia izan zen. Etorri ziren hona, eta nortzuk dira hemen, igual, lehenengo bizte igual udaretzera, baina bigarrena gure gana. Mi relación con Gernika Batzordia empezó a finales de los años 80, principios de los 90. En 1988 había hecho mi primera entrevista periodística en Gernika con Petra Kelly y Gert Bastian. Los dos eran políticos del Partido Ecologista y Pacifista, entonces los Verdes, y habían llegado a Gernika para interesarse por el bombardeo, la responsabilidad alemana en el mismo bombardeo y qué gesto de reconciliación Alemania había hecho para entonces. Hicimos la entrevista en Gernika a los dos y luego los dos llevaron el tema a Alemania. Petra Kelly consiguió que el Parlamento de la República Federal de Alemania, el Bundestag, se ocupara del tema y así inició una dinámica que desembocó en 1997 en que el presidente de la República Federal de Alemania, Roman Herzog, reconociera la responsabilidad alemana en el bombardeo de Gernika. Eta horrez gain, foro sozialaren lanketa. Niretzako izan dena ikaragarria, ahalegin ikaragarri bat, egitasmo benetan bikaina, eta genuen horrea, Gernika izateko olako jardunaldi pare bat hartzeko. Eta, izen handiko jentea etorri zen hona, eta garrantzia handiko jardunaldiak egin ziren, eta Gernika batzordea izan zen, sarrera moteko, aukera izan zuen bai horretan, ustot, txiri, heldu garela, gauza batzutara, importanteak izan direnak Euskal Herriaren historia horretan. Orduan, gu gauz sartuta gure herrian, gu herrikoak herritik sartu irten ginen eta hemengoak gara eta gu prest egon gara edo zer gauzatan sartzeko aurrera eroateko, gure herria aurrera eroateko, hori izan zen. Ez gara batzorde ikertzaile bat, joan da aldatzen eta, baina horretarako zube zabal, euki behar dozu ikuspuntu zabal bat, ez da, bestela geratzen zara hor komisio bat de sabios, baina besterik ez, jakingo duzu zenbat bombak jauzi edo bota zuten eta zenbat hegazkinez etorri ziren, baina da zer. Eta guretzat importanteena da beste gauza batzuk. Gaur egun ze ikusten duzun, errezau edo gatxau memorian transmisin hori, batetik errezau igual, izen lehi, teknologia egon ziren aurrerapenak eskintzen dozkozen elementu batzueko guzako eta bestetik gatxau igual, belaunaldi barri zerion dino urrun hau geratzen jakelako bombardaketi frankismoa bera bai. Ordenia zer ikusten duzun, errezau edo... Nik uste dut errez edo gatz beti dala. Beti izan da, geure edadeetan ere gatza eta erreza. Esan gute dut, zaila dara beti burrukatzia
eta tente egotea, zurte egotea lanerako eta perez beti herrien eta herritarren eskubideen alde jokatzeko. Beti da zaila. Zeren eta, badakizu, hori egiten baduzu, baten batek, eta agintzean dagoen baten batek, hori ez dagoela onartuko. Eta onartuta, edo diruarekin ikeragarrizko negozio bat egiten dagoelako, eta halango eskubideak errepikatzea edo errebindikatzea, oso arriskuan jartzen duelako euren podere ekonomikoa. Are gehiago ere, edo are gehiago, are neurri batean, politika mailan bardin. Errepikatzen hasten bazara, deretsu batzuk, herri baten askatasuna, langileri herri hortako jentia eta gu herri bat izan nahi dugu eta norma batzuk planteatu dugu gerraren bitartez, armen bidez, eta beraz, ez dugu zonaiz ere ginik. Oso zaila da, beraz, oso zaila da, alango horma handi baten kontra jartzea. Baina, eta hau nik uste dut gure historian, nire txikirrean bentzet ondo eta garbi ikusi dutena izan da, eta kasu Gernika Batzordearena, da herria mugitzen danean, alkartzen danean, argi daukanien zein helburuetan jokatu behar dagoen herri horrek, talde horrek, orduan hori aurrerantza da. Zergaitik, jentia ona dalako. Konfidantza eki behar dugu jentiarengan. Gaztiezari, eizan konfidantza jentiarengan. Eta gero, gadatu gure konatzen bai, Gernikaren ezaugarri oso garrantzua kontuan hartun da, kulturgintza aipatu zuen, baina, orokorrien igual elkarte gintza, pila eta elkarte dauz, pila bat esparru ezberdinetakoa, bardin beste, likadura buru jabetzara antzen danak, kultura, musika, ia ze papel jokatu alda ben memoria ariketa horretan. Bai, nik usten dutena da, lehen esaten egona zen modun, memoria ez da batzuk egoa txaturatu bat eta iraganeko gauza bat, ez da? Harakatu behar duzune, eta argitarakari behar duzune. Memoria ontsa egiten ari da, memoria egunero egiten da, momentuan egiten da. Eta, besan du betxe be, zelan Gernika badala indarra handi bat, ez da, gazteria badakar, kapazitatea demostrada, ez da, gainera, sorkuntzarako. Eta nik bai faltan botan dutena da, sorkuntza hori bisibilizaren behar dela. Eragileak, batez be gazteak, egiten ari direna, ikusi egin behar da, gizarteratu egin behar da. Gauza ederra esan lehike batek itzen da dena, bere musika taldearekin, edo dantza taldearekin, otena dalakoarekin, baina bere txokoan edo bere lonjan geratzen bada, ez da horrela askotarako bat iso ez, baina bereziko bendiztu berezi da herriratzea. Egotea hor, kalik tengabe piztute ez. Veíamos que desde distintos grupos, que llegaba el 80 aniversario y que ya sabíamos que diferentes colectivos estaban preparando actividades. Entonces, pues en un momento determinado decidimos ver cómo hacer un llamamiento para coordinar, para que no fuera un desastre, porque se veía que iba a ser un año muy potente. Y entonces, unos cuantos grupos hicimos un llamamiento a una asamblea. Que fue en noviembre del 2000, o sea, del año anterior, que era el 2016. Askotan egonaz esaten, beharko gendukela relebo generazional bat, ze jente oso nagusi da, bihar pilo bat egin da bena, eta baina nagusia dena, ez da taldean, beharko lukena hori, apur batean, inor bazartu barik, jente barri sartze, jente barri horrek maldakaz,
lanerako beste molde batzuk, eta gu inerziagatik beti mugitu gara modu baten, ez? Beste batzuk ez dut zeratik ez holan, ez? Eta ez da, Ikuste dut hor, egoala konsientzia bat, memoria eta herri narrazio, herriaren narrazio historikoaren lanketan zebilen taldeen eta memoria lanketan alderdi anitzetatik, ez da. Bizen taldeen hauldade moduko bat igartzen zen, ez da. Hauldadea esan nahi dut, memoria edo herrikoia da eta bizirik mantentzen da edo estantzien bihurtzen da eskenatoki hutsa. Eta Gernika bada leku garrantzitsu bat eta erakundeek garrantzian emoten dutze, eta Eusko Jaurlaritzak eta beste erakunde eta institutu batzuk eta barreko batzuk antolatzen dabe zeuren ospakizunak eta zilegitasunak. Baina memoriaren edo izaeraren lanketa hori ezin da izan goitik bera eratorritakoa. Entonces hicimos esa convocatoria en Astra, acudieron unos cuantos grupos y empezamos a compartir qué era lo que iba a hacer cada uno. Vino también Ongi Etorri Refuxiatuak porque ellos estaban preparando algo muy potente para ese aniversario, ¿no? Y querían hacer una marcha muy potente, finalizando en Gernika, y entonces, dijimos, o organizamos esto o se nos va de las manos. Y entonces conseguimos coordinar a través de, un trabajo también de esfuerzo, ¿no? Como todo, pero conseguimos hacer un programa muy amplio, muy variado, muy interesante. Fue una dinámica muy interesante porque siempre que compartes pues te enriqueces, ¿no? Entonces salió muy bien, muchas actividades. Lo del fin de semana fue muy potente, la verdad, y entonces de aquello quedó, yo creo que nos gustó a varios de los grupos, vimos ahí cómo se entrelazaban las intenciones, los objetivos, y entonces decidimos, continuamos, nos reunimos para valorar las actividades, y entonces seguimos caminando juntos, ya no todos los grupos, de aquellos 11 grupos nos quedamos en 6, y entonces pues poco a poco hemos seguido, la dinámica y el ver las cosas más o menos de la misma manera, pues nos ha llevado a seguir trabajando el siguiente año y al otro. Eta, zorionez, azken urtetan, bi urtetan, bagabiz hor, plataforma baten sartute, talde ezberdinak eta bar, eta, horre, sortzen daben dinamismoa, sortzen daben ideien trukaketa, sortzen den indarren metaketa, horrek emotezku hori, posibilidade, bestin laguntzia, gure egitasmoak, segurantza handiago bateaz aurrera ateratzeko, beste geuk laguntzen dauen bitartean. Orduan, nik uste dut, batzerakoan, agente ezberdinak, danok aberaztu garela memoriaren lanketa honetan. Nik ezo zer esateko badakat, benetan zoriontzekoa dela eta pozgarria dela. Azken, honetan egin duguna, salto egin dugu, mundu digitalera, salto egin dugu sare sozialetara, eta hori guretzako pentsa ezina, zaren dara, pentsa ezina. En el 2018, y entonces vimos que había que darle forma. Entonces, pues pensamos en un nombre, decidimos que se llamaría Gernika Memorial en Lekuko, voy a mencionar los grupos que lo conforman, que es Gernika Batzorde, Lobak, que son los nietos y las nietas de los que vivieron el bombardeo, ¿no? Después está Sare Gernika, IPES, Arrano y Gernika Garretan. Que Gernika Garretan me vais a dejar que diga que me extienda porque para mí es muy, muy emocionante que aquello que surgió en el 2004 con la idea de Gernika Batzorde de representar, escenificar el bombardeo, después de muchos años y muchas historias que ahora no vienen a cuento, se consiguió
llevar a la práctica, ¿no? Entonces, Gernika Garretan es la expresión popular, porque pues es popular tanto en la planificación, en la gestión, como en la escenificación mismamente dicha, ¿no? Pues de la gente del pueblo, de diferentes colectivos, de gente particular, individual, y entonces es bonito ver cómo aquella idea pues al final acabó gestándose y realizándose. Jode, guretzat kontu izango zen, gerota jenta gehiago egotie, ez gu egotie, osea, gu egotie ez deko, ez guretzat, bueno, inoltzat ez, baina hori, Gernikara aldarrikapen hori aurrera joatie, jode, niretzat nire seme alabak edo eren lagunek edo gaztio bat izenak horren atzetik joatie, izango zen, zera, hostia. Esaten da, memoria egunero egiten dela. Memoria ez da arkeologo baten modun, horratu atxur bat eta harakatzen zabizena harri batzuk bilatzearen, ez dakit ondela, milaka urtekoak. Memoria ontsi bertan ari gara egiten, ontsi gara baten ari garen bitartean memoria egiten ari gara. Nik uste dut, belaunaldi berria, edo gazteak, jente gaztea be, egiten ari dela, herrian memoria egiten ari da. Da guk ustot hori transmititu egin beharko denukela. Euren marka lagaten da bizitako gizartin.